Kaixo adiskideak, ze iruditzen zaizue bideoari eman diodan kutsu udaberri tarrau, zoragarria ez da? Beno, ezertan hasi aurretik, zorionak itsasori eta, nahiarari animo, badakit horrengoan ez dela izan, horrengoan izango dira berri hobeak, eta beraz, lanean jarraitu beste erremediorik ez daukagu. Talan egin behar dugunez, horrixe buruzko ariketa bat proposatuko dizuet lehendabiziko saio honetan. Hain zuzen ere, idatzi ezaiozue gutun bat, bi kasu hauetako batean dagoen zuen adiskide bati. Kasu bat izango da, ez dakit, euskerako azterketa bat, edo bere bizitzarako importante xamarra zen beste azterketa bat gainditu berria duen adiskide bati idatzi ezaiozue, eta ikus dadila, idazten diozuen gutun horretan, zer nolako harremana duzuen elkarrekin, noiztik ezagutzen duzuen elkar, nola ezagutu zenuten, eta horrelako informazio pixka bat ager dadila. Eta noski zorionak emateko balio izan dezala. Eta beste aukera berriz da gainditu ez duen pertsona horrentzat gutuna izatea, eta pertsona horri animoak eman beharko dizkiozue, lortu behar duzue nolabait irribarre bat ateraraztea, bakizue ez dela oso ondo pasatzen ari eta. Eta berdin, gutun honetan ere ikus dadila zer nolako harremana duzuen berarekin, eta noiztik ezagutzen duzuen elkar, eta nola ezagutu zenuten, eta horrelako informazioa. Besterik ez, animo, idatzi, eta publikatuko ditugu gure blog honetan, baldin eta ordenagailuz idatzita pasatzen badizkidazue. Animo, ondo hasi, ikastaroa, eta disfrutatu.